Arratzaldeon danori, veteranuen mailan, lau traineru egon diraz, laugarren postuan zestaoko adineko mutilak amaitxu dabe, txalo bat hori be, naiz da podiunera zion. Hirugarren postuan, eta beraz brontzesko dominia, 12 minitxu, 23 segundu, eta 70 eurreneko denporiagaz, Deustuko arraularizak. Txalo handi bat erotzako. Bigarren postuan, veteranuen edo adinekuen kategori honetan, 11 minitxu, 51 segundu, eta 84 eurreneko denporiagaz, Getxoko adinekuak. Txalo handi bat erotzako. Eta dominak, aldein izan duen modura, Lorea Bilbao, Bizkaiko Diputazioko Kultura, Kirol eta Euskera Sailburuak, Koldo Goitia Legitxoko Alkatiak eta Edriga Aranburu, Bizkaiko Arraun Federakuntzako presidentiak emongo dutze Deustuko mutilari. Ez parkatu, Getxoko mutilari. Ipini mesedez, argazkirako da nor. Eta txalo bat Getxoko mutilari. Eta aurtengo Bizkaiko txapelketako eta historian lehenengo txapelketietako irabazlia Arkote, 11 minitxu, 40 segundu eta 34. Honek, erozein estropadatan izaten modura, dominak hartuko da bez, eta Legitxoko alkate Koldo Goitiak emongo dutzo, euren patroiari ikurriña. Koldo Goitiak, irabazleari, euren arrarrunduan, preziatuen adan, zarik demoten euren ikurriña. Familiko argazkiza, euren dominakin eta euren ikurriñakin. Emakumezkoen sari banaketiaz jarraitzuko dugu. Eta emakumezkoetan hirugarren postuan eta beraz brontzesko dominia etxeko taldia, Legitxoko eta Ondarruko eta Elantxobeko neskak osatutako Lea Artibai, 13 minitxu, 32 segundu eta 51 eurreneko eta hemen datorroz euren dominia hartun eta podiunera. Eta lehen aipatu dugun modura, Lorea Bilbao, Bizkaiko Diputazioko Euskera, Kirol eta Kultura diputatuak, Koldo Goitia Legitxoko alkatiak eta Edriga Aranburu, Bizkaiko Arraun Federakuntzako presidentiak emongotzez dominak. Txalo handi bat lezkari, jarri da izela, etxeko berotasuna eta lortu darena ospatu da izela. Eta 2018 urte honetako emakumezkoen Bizkaiko txapelketa bigarren postua Iesko garailientzako 12 minitxu, 22 segundu eta 86 eurreneko denporiagaz Deustu.
Hemen datoz deustuko neskape, euren patroia iala aurrian dabela, euren dominak hartzen. Eta honek be taldeko argazkitza. Bizkaiko txapelduna emakumezkoen traineru txapelketan 12 minutxu, 3 segundu eta 70 euneneko denboriagaz Kaiku! Zorizonak, euron Kaikun historizan, gizonezkutan hainbat eta hainbat ikurrin daukez, Bizkaiko txapelketan, baina emakumezkoetan, aurtengoa bigarren edizioi da eta lortu dabe euren lehenengo garaipena. Presidente da Gerrika Ganburu, emongo dutzo ikurriña, Iraide Ruiz Kaikuko patroiari. Zortzuran, zezagoen eskentzako. Zorizonak, zestago eskaintzako, gizonezkoen senior mailako sari banaketiaz hasiko gara. 3. postuan, etxeko mutilak, hainbat Euskolabe ligako traineruri irabazitza eta estropada mandu gaintza, 20 minutxu, 53 segundu eta 78 eunenekoaz, izutza! Herrizentzako 3. postua baino zozer gehiago da, garaipen bat modura da, herrizentzako olako taldean izen aurretik ibiltzia, hori bat da, lekitxumoko talde batentzako. Zorizonak, etxeko botilari, sekulako estropadi eta pasan zapatu zumaizean irabazi, gaur sekulako estropadia, honek aukintxarra, honek botilak, honek aukintxarra. Estropada ez du ikusi du senior maila honetan lehenko zaikatu bizena artian, baina 3 segundu eskase haitxik, 2. postuan, 20 minutxu, 28 segundu eta 88 euneneko denboriagaz, zilarrezko dominia, Zierbena. Hain datoz, Zierbenako mutilak
dominen bila. Eta askan olatu pixak arte sekulako burruki epidabe, baina askanian esan du modura 3 segundu eskasea itxik, bigarren postu horregaz konforma behar izan dira. Esan dugun modura, lehen, dominak entregaten, Lorea Bilbao, Bizkaiko Diputazioko Euskera Kultura Kirol Diputadia, Koldo Goitia, Legitzoko Alkatia eta Edriga Aramburu, Bizkaiko Arraun Federakuntzako presidentia daukagu. Eta 2018 urte honetan Bizkaiko traineru txapelketan irabazlia eta 2017an galdu eban koronia barriro berreskuratuta 20 minitxu, 25 segundu eta 57% denporiagaz Bermio! Gogoratu, hemen etxeko multibi daukaguzela erregutan, Iñaki Goikotxea, Tabero eta Mikel Calleja, eta eurape gaurtuan etxian garaipen erundabela. Hor ikusten duz danak euren dominak hartzen. Eta ikurriña Lorea Bilbao emongo dotze, Lur Aramburu eta Eneko Bilbao